Apa, arrazonen hori, eskerrik asko tortxagatik. Oizko osoko bilkurari hasiera emango diogu, lehenengo puntua, aurreko akten onarpena. Primer punto del orden del día, la aprobación de las actas de las sesiones anteriores. Konponduta dago horia. Informazio batzordekoa ja konponduta dago, ezta? Bai? Vale. Aldeko botoak, eskerrik asko. Bigarren puntua, kontu emana, punto número 2, dación de cuenta. Lizitazio prozesuen dauden kontratuak, 3.500 litroko alboko karga duten HHS edun polietilenoeskoko edukiontzien hornikuntza, zaintza egiteko kameren hornikuntza, eta lizitazio prozesua itxita dauden kontratuak, baina oraindik ez diren esleipena oraindik egin barik dago. Beko Solo parkean dagoen txageturdinaren Beko Solairu sanemenduaren errabirritxe lanak eta sanitate forjak eta sendotzea, aurkeztu dira 4 enpresa, Iker. Udalerriko ziklo ardatz nagusiaren ibilbide proiektuaren idazketa, aurkeztu dira 2 enpresa, gaur justu amaitu da epea. Udalerriko Galizia eta Nafarroa kalen arteko irisgarritasun proiektuaren idazketa, aurkeztu da enpresa bat baino ez. Eta Zintururi aurreskolan umentzako jokoak aldatzea eta segurtasun zorua jartzea, aurkeztu dira 6 enpresa. Hirugarren puntua, erabakiaren proposamena, udalerriko kaleen, kainuzuloen eta ustubideen garbiketa zerbitzuaren kontratuaren desegitea. Punto número 3, propuesta de acuerdo, rescisión del contrato de prestación de servicio de limpieza viaria, invernales y sumideros en el municipio. Miguel Mesedes. Eskerrik asko loren. Gai horri dagokienez, udalerriko bide, ustubide eta estola zuloak garbitzeko kontratu desegitearen inguruko espedientea abian jarri beharraz hitz egin nahi dugu. Deno dakigu zergaitik heldu garen puntu honetara. Zerbitzuak aldaketa batzuk planteatu beharra ikusi dugu, gutxieneko garbiketa irizpide, batzuk bermatzen aldera, Etxabarriko herritar guztien onurako bizi diren lekuan bizi direla ere. Aldaketa horiek, egin zenean, zerbitzu horiek ezin izango genituzkeen bermatu. Y como suponéis, modificar un contrato de estas características, si no el más, uno de los más importantes de este ayuntamiento, por el importe, por la incidencia hacia la ciudadanía, no es sencillo y por ello se solicitó un informe técnico a la Oficina Técnica Municipal y en base a un principio de prudencia, vistas las dudas existentes, se decide también acudir a un despacho de abogados de reconocida solvencia, que si bien, en primer lugar, también ponen en relieve la complejidad de este asunto, acaban por concluir que, en su opinión y basados en los informes de la Oficina Técnica Municipal, queda acreditada la necesidad y posibilidad de ampliar, modificar el servicio de limpieza viaria, pero como superaría el 10% del precio de adjudicación, que es el límite legal, ello no es posible. Hori horrela izanik, hasitako espedientearekin aurrera jarrituko dugu eta kontratua desegiteko proposamena egin nahi dugu informazio batzorde honetan onartzeko. Eman beharreko urratsak. 10 eguneko beste adientzia epe bat ematea kontratistari, aurkako jarrearik ez balego abenduko osoko bilkuran hartzea kontratua desegiteko erabakia. Bilkura horretan bertan, hiri garbiketarako zerbitzu berri batean lizitazio espedientea hastea. Horretako plegu berria batzuk onartu behar dira. Bulego teknikoak beharrezkoa ikusten dituen baldintzan aplikatu, beti ere, Etxabarriko bizitegi eremu guztietako espazio publikoetan guztienerako garbiketa irizpide batzuk bermatu ahal izateko helburuarekin. Eta azkenaz, lizitazio eta enpresa berriaren kontratazioari ekin bitartean, egungo kontratak zerbitzu ematen jarraitu beharko da, zerbitzu emaile berriarekin hasi arte. Bai, arratsaldeon. Bakarrik azpimarratzea gauzatxu bet, konsientzia gara arazo ugari egon direla lizitazio prozesu hau martxan jarri zenetik, eta EH Bildutik azkeneko urratsa hau izatea espero dugu,
Eta hartzen dan erabakia hoberena izatea bai etxebarritar guztiontzat, bai langile guztiontzat. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Aldeko botoak, abstentzioak, eskerrik asko. Laugarren puntua, erabakiaren proposamena, udal hortu ekologikoen eta hasialdikoen erabilaren gaineko ordenantza arautzailaren aldaketa, propuesta de acuerdo, modificación de la ordenanza reguladora del uso de huertas ecológicas y de ocio municipales. Itziar Mesedes. Bai. Iaz bukatu zen epea hortu ekologikoak erabiltzailei esleitzeko epea eta prozesu berria jarri zen abian. Une hartan, ohartu ginen jende asko zuela interesa hortu ez disfrutatzeko eta hori dela eta erabaki zen egungo ordenantza moldeatzea eta zenbait atala aldatzea. Hauek dira atal nagusiak. Bigarren kapituloa, onartzeko baldintzak eta esleitzeko prozedura. Laugarren artikuloa, ezinbesteko baldintzak. Zozketan izena eman duten pertsonek hortu gintzari buruzko formakuntza jaso beharko du. Udalaren zaintzapean dauden adituek ordurapean egongo dena. Honela, baja bat gertatzen den unean, erreserbako pertsona formakuntza jasota izango luke. Erreserban dagoen norbaitek formakuntza jasotzen ez badu, erreserbako azken tokira pasatuko da. Laugarren kapituloa, esleitzeko prozedura. 8. artikuloa, eskaerak. Eskaera aurkezteko epea bukatu eta gero edota esleipen epe berria behin hasita ere hortuetan interesdun gehiago egongo balitz, pertsona hauek izen emate horri bete beharko dute eta bigarren itxaron zerrenda bat osatuko dute. 9. artikuloa, hautatzeko irizpideak eta esleipena. Lurzatien banaketa lehentasunen araberako eskema bat jarraituz egingo da. Hala ere, gizarte talde bakoitzan gutxieneko lurzati kopuru bat izango du erreserbatuta. Desgaituak 2, genero biolentza biktimak 2, gizarte bazterketa 3, jubilatuak 6, langabetuak 6 eta beste batzuk 10. Guztira 29 lurzati. Lehen gutxiago ziren hau dela eta eginda banaketa berria. Eta bukatzeko 5. kapituloa hortu zonalde ordenatuetarako autorizazioen araudia 10. artikuloa. Ustiatzeko epea. Gehienez ere 2 urtera luzatuko da lurzatiaren erabilela. Eskerrik asko Itziar, aldeko botoak, eskerrik asko. 5. puntua, erabakiaren proposamena, udalerriko eraikin publikoen garbiketaren eta desinfekzioaren eta eta lehen hezkuntza mailetako ikastetxeetako atezaintza eta mantentze zerbitzu ematearen kontratuaren lagapena. Propuesta de acuerdo, cesión del contrato de prestación del servicio de limpieza y desinfección de edificios públicos, así como de conserjería y mantenimiento de centros docentes de educación infantil y primaria del municipio. Udalbatzak, 2017ko martxoaren 28an, adostu zuenez, komerzial de limpiezas Villar enpresari, esleitu zitzaion Etxebarriko eraikin publikoen garbiketaren eta desinfekzioaren eta eta lehen hezkuntza mailetako ikastetxeetako atezaintza eta mantentze zerbitzu ematearen kontratua. Urriaren 3an, Carlos Villar Galende jaunak, komerzial de limpiezas Villar enpresaren izenean, eta Jordi Tusel Koloma jaunak, ISS Facility Services enpresaren izenean, eskatzen komentatu dudan kontratuaren lagapena baimentzea. Hablábamos de la cesión del contrato de limpieza de edificios municipales y de conserjería de los colegios que se pretende ceder por parte de Comercial de Limpiezas Villar a la empresa ISS Facility Services. Aldeko botoak, abstentzioak, eskerrik asko.
Seigarren puntua, erabakiaren proposamena, 9. aurrekontu aldaketa, kreditu gehigarria dela eta, propuesta de acuerdo, modificación presupuestaria 9 de 2018 por crédito adicional. Diru zaintzako gerakinari kargu eginez, 89.260 euro aldaketa bat aurkezten da. Udal bulego teknikoaren aldaketak hauek dira, San Antonioko liburuategiaren aire girotxe ekipamenduaren ordezkapena, 23.000 euro, lan brigadaren lonja berriaren egokitzapena, 58.000 euro, jaietako instalazioen errentamendua eta tresneari mugitzea, lan brigadak ez egindako muntaketarako partidaren gehikuntza, 6.000 euro, eta 6 pasabidearen proiektu aukagarria. RPDren lurperatxe proiektuaren aldaketa egiten dugun eskaeraren aurrean, Aldundiarekin egindako bilera eta gero, Aldundiak oinezkoen eta txirrindulariaren bidean loturako banatzeko egiten genuen proposamenaren aukagarri tekniko bat eskatzen du. Eta horretarako 7.260 euro. Arlo soziokulturalaren aldetik, arloak kudeatutako egitarauak eta jarduerak partida gehitzea eskatzen 5.000 eurotan. Urtean zehar, kontu hartze sailaren aldetik irizpide aldaketa bat egon da, eta ondorioz, kultur jardueretan gastu osagarri batzuk gehitu dira. Gehien bat, argia. Ondorioz, Gabon programaziorako partida hau gehitu egin behar da. 2019ko aurrekontuari begira, partida berriak aurrekestien dira halakoak kokatzeko. Aldeko botoak, abstentzioak, eskerrik asko. 7. puntua, erabakiaren proposamena, Etxebarriko udalaren euskararen erabilera planaren 2018-2022 plan estrategikoa. Propuesto de acuerdo, plan estratégico 2018-2022 de uso de euskera en Etxebarri. Iker, mesedez. Bai, arratsaldeon. Lehenengo hasi baino lehen eman ditut azkeneko datuak euskarari buruz. Oraintxe bertan jaso ditugu zenbat izan diren Etxebarrin izen ematiak. Eta, atzoko egunez, iran, 600, itxoin, galduet justo data, 600 da, 77 partaide, 910 bizi eta 277 belarri prest. Eta handi falta dira, bulegoan badaoz, 215 izen emate gehiago gaindik aplikazioan igotzeko zai. Izan ziren, ostiradan bertan, enplatza jasotako izen emateratik, eta falta gaindik igotzea webgunera. Orduan, azkenea ibiliko gara, 600 igual, 80, 600 inguru. Nik uste Etxebarriako nahiko izen emate nahiko kopuru alanta. Orduan, dagok egunari buruz. Plan estrategiko, gogatuko dugu, urte hasieran, onartu izan genuen, itzen genuen, erabilera ESEPari buruz, eta ESEPA da, nolabait esateko, udalerri guztian euskara biziberritzeko plan bat. Orain daukaguna da, erabilera planaren plan estrategiko bat, eta gehiago dagokio udal barrutiari, ez da, langileen arteko harremanei, kanpo harremanei, baina gehien bat barnean lan egiteko. Plan estrategiko bat oinarritzen da Eusko Jaurlaritzatik jasotako irizpideetan eta bertan erabiltzen den aplikazioan. Aplikazioa urte hasieran onartu zuten eta maiatzak arte etzan egon erabilgarri eta horregatik gabiltzain berandu. Nesta plana dan 2018-2022 arte, oain gauz azaroan onartzen, maiatzen egon zen aplikazioa ja erabilgarri, hasi ginean betetzen udara ostiran datu guztiak, eta orduan ja badao prest, bidali ditugu ere bai gure proposamenak HPS-era, Eusko Jaurlaritzara, eta jaso bertoko erantzuna, ezta. Orduan, plan estrategikoa zertan datza, oinarritzen da azkenean, baditu hainbat adirazle, banatzen dira bai ardatzak, gero elementuak eta gradirazleak, eta egiten dena da, udaletxeko hainbat esparru ezberdin, aztertu eta hausnarketa baten ostean, jarri behar dugu zein izan da, zein dan guk uste dugun gure gaurko egoera. Eta ondoren, zein espero dugun, zeineko genduke izatia, 2008 urtean, legealdi bukatetako ban, izango dan esparru horietako geure egoera. Adibide geza,
egiten dut zerbitzu hizkuntza tamen egiten da, erakundean irudia egiten du, errotulazio galdetzen du, markesina, publizitate, ingurune digitalari buruz, gero egiten du ere bai lan hizkuntzari buruz, entzun diran barne harremanetako barne lan hizkuntzak, bai lanean, bai man harremanetan, idatzi, zaoz, baliabide informatiko betan, orduan, egiten dana osaketa baten ostean, jatzen diren zenbakia dira 100-kotan. Berez, adibide gisa, jatzen dut, herritarrekiko harremanak, idatzizko harremanak, teatrikarik indako azteketaren ondoren, uste dugu, edo gure gaurko egungo gora dela, 100% komunikazioak direla bakarrik euskara hutsean, eta 175 elebitan. Eta, espero dugun, bilakaera, da 2028 urtean, igatia, euskarazko komunikazioak 110%koak euskara hutsekoak izan daitezela, eta 180%koak elebitan. Hor dira dirazle guztiak, eta hau da, dakogun plan estrategikoa. Honen ostean, egin barko zana zan, hau garatzeko kudeaketa plana landu, eta bertan jagatzen dira, aktibitate edo proposamen ekintza zehatzak bilakaera hau egiteko 5 urte hauetan, ez? Esateko ere bai, importantea dela, hizketa aplikazio honek jartzen dituen adierazleak eta elementu guzti hauek oinarritzen direla bikain ziurtagirian, eta horrela Jaurlaritza nahi duena da, administrazio guztiak bikaineko adierazlepean sartu, eta horrela egunen batean errazago izaten esan dadin bikain ziurtagaria hori lortzea, ezta? Orduan jaso genuen HPS-etiko erantzuna pasadan ostegun astazkenan usteot atxaldian, eta esango dizu zeintzu diran beraien erantzuna. Noski, bukatzeko beraien azkeneko esaldian, begionez ikusten dutela gure plana eta ados dauzela berakin, eta bai egiten dutena da, ditugun hainbait indargune eta ulezia, guri helarazi jasotako planaren ondoren, ezta? Indarguneen artean aipatzen dutena da, badagola ja Etxebarri marnatuta bertan lanean hasten diren langile guztiei ematen zaiela eta bilera planenoen berri ematen zaiela, ezta? Orduan, badakitela, badagola olako plan bat, eta lanen egiten egala hori lortzeko. Aipatzen dute ere bai, 6. plangintzaldian hasierako lortzen dugula bat eta daukagula dagokigun derrigortasun indizea. Gogatuko dugu, Etxebarri daukan derrigortasun indizea 156,75koa dela, eta azkeneko hilabetetan egin genituen hainbat profilen aldaketan ostean, gaur egun betetzen duguna da 159,25. Bera, nahiko indargune bezala aipatzen digute, hasieratik badugula hori beteta. Indargune bezala aipatzen digute, udalak dituen 9 ataletatik 6 elebidun direla, eta bata euskara hutsekoa. ASK hain zuzen ere. Eta gero, aulezien artean, aulezia baino berak aipatzen du zer hobetua dauzen, eta eragitzen du, badirela hainbat atal gaur egun oraindik ezin dutena bermatu euren euskararekiko harremana hiritarrekiko, hau izango liratezke bai udatzaingoa eta bai gizarte zerbitzuak, eta baita ere aipatzen du nolita aldade bezala ulertzen dutela gaur egun euskara plana honen ardura osoa ia euskal teknikarien gaineran usten dela, eta proposatzen dute hori hobeto izango zala plan aurre ateratzeko ardura hori ordezkari, zuzendari eta arduraren guztien artean, hainbaten artean gutxinez banatzea. Eta bukatzeko esan bezala, azkenean gure historia esan da HPS begionez ikusten du Etxebarriko udalak egindako ahalegina. Eta honen ostean onartuzkero, ekarriko konduken izango esan, urrengo osoko bilkurako kudeaketa planaren aurkezpena eta hori onartzearen. Bale, oso ondo Iker, aldeko botoak, eskerrik asko. 8. puntua, Sarrianbarri jekeari diru laguntza izenduaren makida proposamena, propuesta de concesión de subvención nominativa a la ONG Sarrianbarri. Josua mesedez. Lehen da bizi azaltzea, informazio batzordean zalantzaren bat sortu zela SOS refuxiatuen elkarteari zaiola heldu diru laguntza, aste honetan bertan jaso egin dute, bale? Bakarrik hori azaltzea, gaur goizean bertan esan didate. Informazio batzordean azaldu genuen bezala, Indian abuztuan ugalduak egon ziren, ia pertsona Maria Gorriti eskolan harremanetan dauden pertsona horiek babestu egin ziren, eta horrezegatik hori, Sarrianbarri pertsona batek diru laguntza, larrialdetako diru laguntza eskatzen du. Orduan proposamena ematen dugu 1.000 euro emateko. Oso ondo, Jos. Aldeko botoak, eskerrik asko.
9. puntua, adierazpen instituzionala, abenduaren 3ko Euskararen nazioarteko eguna dela eta, declaración institucional con motivo del Día Internacional del Euskera, el próximo 3 de diciembre. Iker Mesedes. Kendu gutu horrekoak hobeto irakurtzeko ez bestela gertutik esot ikusten. Bueno, gorengo irakurreko dugu esango da, egingo ostegunean Euskaraldiaren adierazpena irakurri, eta gorengo duguna da pendua erkiru Euskararen eguna aldeko adierazpena, bale? Bueno, irakurriko dut. Bizi prest. Alaxe datorkigu Euskara bere aurtengo nazioarteko egunean, eta alaxe doa etorkizunerantz. Minkainetan, pantailetan, uinetan bizi-bizi. Zernaitarako prest. Etxean bizi-bizi, kalean bezala. Bizi-bizi eskolako jolastokian, ikasgelan bezala. Lantokian, bizi-bizi lagunarteko solasaldietan bezala. Bizi-bizi osagilearenean saltokian bezala. Zuzeneko harremanetan bizi-bizi, virtualetan bezala. Bizi-bizi kirolean, liburuetan edo zineman bezala. Prest gaudelako gu, Euskal Herritar gehienok, hori horrela izan dadin. Prest gaudelako Euskarari gure hitzen egoak eskaintzeko, ahotik belarrira, bihotzetik bihotzera, burutik burura egalda dadin. Samur bezain indartsu, dakiguna dakigula, mintzatzen ez dena baita, Euskara eskaz bakarra. Prest gaude eta gogotsu, Euskarak gure ahoan bizi-bizi dantza egin dezan. Gogotsu gaude eta prest, gure belarrietan atseginez onartzeko Euskararen soinua. Dakiguna dakigula, entzuten ez dena baita Euskarak askar bakarra. Prest gaudelako eta ez din gogotsuago, Euskaraz ere gero eta gehiago bizitzeko. Ingurune guztietan, eginkizun orotan, natural, bizi-bizi. Euskal hiztunok horretarako egin behar dugun urratsa ez da txikia, ez erraza. Borondate aktiboa eskatzen digu, erosokeriari izkin egitea eskatzen digu. Sakon errotutako ohiturak aldatzea eskatzen digu. Kontzientzia ahalegin sendoa eskatzen digu. Euskaraz ere herritar izateko aukera egitea eskatzen digu. Eta eskatzen digu, batez ere, Euskaldun izatetik, Euskaldun bizitzera doan tartea gainditzeko jokaera aktiboa eta etengabea. Euskararen erabileran egin beharreko urrats erabakigarri hau zinez da gizarte eraldaketa zabal sakona. Neurri historikoa duena, gure gizartearen bilakabidean mugarri izango dena. Eta neurri horretako aldaketa guztien antzera, adostasuna du elikagai nagusi, prestasun eta prestutasunarekin batera. Euskararen gizartea, gizartearen euskara. Adostasuna eta batasuna dira, beraz, bidea, Euskarak batura behar duelako, ez kenketa, biderketa behar du, ez zatiketa. Herri aginteak, gizarteak, bere dinamika propiotik sorturiko erakundeak, herritar guztiok eta gutariko bakoitza. Denok gara, aldi berean, Euskararen erabilera eraginkortasunez ariagotzeak ezinbestekoa duen adostasun zibil zabalaren osagai eta eragile. Aldi berean, garen bezala, haren onuradun eta bultzatzaile, bideratzaile eta babesle. Baina aktibotasuna, praktikotasuna, da adostasun horren osagarri nahitaezkoa. Aski ez delako, honezkero, aldarrikapen utxen limboan galtzen diren asmo arranditsuak plazaratzea. Atzean utzi behar dugulako beste inork Euskararen alde egin lezakeenaren zain egotea. Lorgarria delako erabat, Euskararen erabilera azkunde iraunkorraren bidean jartzea. Baldin eta herritar bakoitzak Euskara Espainetara eramateko bere erabaki pertsonala gauzatzen badu. Hori eta ez besterik delako, azken finean, gizartearen helburu kolektiboa, aukera pertsonal ugariren batura. Eta egingo dugu. Munduari Euskaraz ere helduz, Euskararentzat belarria zein gogoa prest izanez, Euskara ahoz zein idatziz bizi-bizi eskainiz. Euskarak eguneroko bizitza aberastu dezan, eguneroko bizitzak Euskara bete dezan. Elkarrekin, elkarrenganako errespetu osoz, elkarrengandik adorea jasoz. Elkarri Euskara eskainiz, Euskara bizi indarrez sendoagotuz, bizi prest, egunero delako Euskararen aldia. Bai, lehenengo galderatxu bet, adierazpenak biak batera bozkatuko ditugu, osea, edo bakarrik da bat, eta, porque aurreko urtean irakurri izan bat, gaur irakurri da beste bat, biek batera joango dire? Ez, beste bat da, azken finean. Baina, onartze aldera diozu, ez? Zaten du onartze aldera. Bai. Bai, koske, ostegunean zen duen bozkatu. Bai. Baina mailez egin dugu eta, bueno, aldeko botak jaso ditugu.
Bai, baina bat esan Euskaraldiaren sustapena herrian eta bestea da adierazpen instituzionala Euskararen egunerako. Biak batera joango dira edo bakarrik bozkatuko da gaur irakurri dana. Ostegunean bozkatu, orduan igual jotu inbarria bilak igual. Ostegunean, Ez genuen bozkatu, ostegunean aurkeztu zen adierazpen instituzional bat, Euskaraldiaren inguruan, herrian sustapenerako, eta gaur irakurri da beste bat. Aktan agertuko da, denok alde gendela. Bale. Hori alde batekiak, Bale. Hori da galdera, bai. Bai, si lehenko gunean egon nintzen beragaz berbaiten, baiezkoa izango zala. Bai, denok alde. Eta gero bestaldetik eskertzea gaur zenbeten txundogun gure hizkuntza maitea Euskara, ez dakite Euskaraldiaren ekimenaren eskerrak motea edo, baina espero dugu hemetik aurrera holan jarraitzea eta Euskararen erabilpena gora egitea esparru guztietan udalbatza honetan bebai. Eskerrik asko. Erantzungo dizulta eskerrik asko. Nik ere eskerrik asko kidei bai. Legealdia zezanean 2015ean botan nion lorri nire erronka lotzen genuen 4 urte hauetan egitea osoko bilkura bat euskaraz, eta urtea ziren etorri esan Euskaraldiaren ekimena, esan hori da gure garaia azaroa da Euskaraldi barruan egiteko hilabetea, eta bueno, egia esan eskerteko dela guztiei, baina zurekin. Bale, espero dugu mugarri bat izatea, jarri izatea, egun honetan, eta hemetik aurrera holan jarraitzea. Bitzien ez areagotzea, igual eguneko honean ez, baina areagotzea. Bueno, Euskaraldiaren esperientzia horretarako zen, ezta? Bai. Hemenduran lautik eta ostean, aber zer dator, digon. Bueno, aldeko botoak, ordun. Eskerrik asko. 10. puntua, erreguta galderak, ruegos y preguntas. EAJ taldeak bidali ditu erregu batzuk. Maria Mesedes. Arrastion. Eta guztiz ados zurekin eskertzen da euskara entzutia. Lehenengoa da galderatxo bat, pasadan azaroan sortxixan, elkorreon irakurri genuen udalak igogailu bat jarri behar dagoela Navarra kalean, eta honen inguruan informazio gehiago ikutzea eskertuko genizueke. Bueno, lo que yo no leí el periódico el día 8 de noviembre, lo he visto por internet, vamos, está basado en la nota de prensa que nosotros sacamos el día anterior y es la información que tenemos, lo que salió en la nota de prensa de la página web del ayuntamiento y básicamente eso no es qué información quieres aparte de lo que viene en la nota de prensa del ayuntamiento. Gaitxikan aukeratu dozu igogailu bat jartzia, eta okerrez banago uztailan onartu genuen modifikazio presupuestario bat honen inguruan informe edo txosten tekniko bat edo lako zer 18.000 euroko zer onartu genuen, eta baina hori txostena zan, suposatzen dut igogailua 18.000 euro ez dirala. Dinot, bestela... Esto es la información que hay en el pasado mes de julio hicimos una moción presupuestaria para la redacción del proyecto constructivo de favorecer la accesibilidad en ese ámbito, con la instalación de un ascensor, si así sale del estudio de accesibilidad que van a presentar el equipo de arquitectos, que por cierto hoy termina el plazo, como comenta antes Loren, en la dación de cuenta. Se han presentado 2 equipos de arquitectos que vamos a contratar por ese precio de la moción presupuestaria. No es una cosa nueva, porque además ya recordamos también que en el estudio de accesibilidad de las rampas de la calle Andalucía se incluía también pues, un análisis de diferentes soluciones de accesibilidad en esa zona. Entonces, bueno, pues sí, sin más, es toda la información que hay. A partir de ahora, cuando contratemos a la mesa de contratación, a dar cuenta de la empresa que es adjudicataria para realizar el proyecto, y bueno, habrá sesiones participativas con los vecinos, y etcétera. No te puedo decir más, es que está todo ahí, cerradísimo. Haiek hartzen dute, baitu, prentsa horra erakutsi den baduzue, agertzen da arrapala mekanikoak bere estudioa, bere azterketa egin zenean, haiek eskatu zen beste moto batzuk azken finean
San Antonioko auzoan, bueno, zeo zer gehiago egiteko arrapalain mekanikok, eta haiek komentatu zuten Nafarroko kaleko magalogarren zenbakia eta Galizia kaleko lotzen zituen igogailu bat martxan jartzea aurrek ez duen zuen. Baina hori beste azterketa bat zen. Eta horretatik hartu genuen hori, bueno, ez dakit, irudi bat dago, bueno, montai bat dago justuan jarrita, non igogailu bat agertzen da. Eta, klar, haiek hartu dute, elkorrekoak jarri dute igogailu bat jarriko dela. Baina, bueno, estudioa, azterketa, esango du zer jarriko dugun, zer dena propio. Orduan ez dakizuen dino zer jarriko dan? Ez. Igogailu ez daka jarriko? Momentuz, eman dugun informazioa handaukazue. Eta haiek harri dut, behar un ascensor? Bueno, ez dakigu. Hombre. Guk uste dugu, bueno, azterketa horretan, ja, arrapala mekanikoa jartxarakoan, haiek komentatu zuten, leku horretan, bueno, oso proposa zela, igogailu bat jartxea. Baina zuek ondiokan ez dozue onartu ideia hori. Hori da... Hori ikerketa, azterketak onartuko du ideia, haiek egin dartu proposamena. No sé si has visto en la página web del Ayuntamiento la nota de prensa, viene incluido 19 puntos. Puede haber más de estudio de favorecer de romper barreras arquitectónicas, pues, para favorecer la accesibilidad. Pues a partir de ahí la solución, que a cada caso se da una solución. Y bueno, el sentido común te dice que para salvar pues no sé cuántas escaleras, pues igual un ascensor, o pueden ser rampas, no rampas sin ser mecánicas, Sí, lo que nos digan. Sentido común tenemos. Baina zein da zalantza? Ez, informazio eukitzea, zelan hain elkorreok esaten da, hori alandala, zuen erantzuna nahi neban, zuen informazioa, zuen ahotik... Bai, webunean dago. Eta, eske haiek azkenean hartzen duten berriak eta, bueno, haiek bere ikuspuntua ematen dute. Bai, horregatik zuei, ez dutzat korreosekoei galdetzen zuei. Baina badokaz informazioa guztia webunean. Baina asko sobeto, ni asko sobeto entzuten dut eta ulertzen dut dana. Bai, ulertu bai, baina... Bai, baina korreo azken binean... Minutez. Baina zein da titularra, ber? El elevador será... Elaborar el proyecto de primer ascensor de San Antonio. Elaborará. Hori da titularra, bueno. Bere titularra, gurea. Proyecto de mejor accesibilidad en los altos de Bahía Navarra. Bale, eta bigarren erregua doa horren arira zelan bizi eta bai ikusitanekan horri web horri aldean dagoan eta hori aksesibilitate eta jendiaren ibiltzeko era edo hobetzeko, gure galdera da ia dakazuen barkatu, Santa Ana kaleko eskaileretako bekuntza zeo zer ipintzia berton pentsau dozuen edo ez, zeo zer. Ez dakit, igual informe tekniko horretan be olako zeo zer agertulik eda. Pues, María, tu interrogante de lo que, si el intento es plantear una mejora de la escalera de la calle Santa Ana, lo que en estos momentos te podemos decir es que desde el Ayuntamiento estamos valorando diferentes alternativas para mejorar la accesibilidad y que se eliminen las barreras arquitectónicas en esa calle. Pero hay que pensar que probablemente la fisonomía que tiene actualmente esa calle puede variar porque hay que ver la posibilidad de que el edificio número 4 de la calle Santa Ana pues se sustituya por otro edificio, por lo cual puede que cambie la fisonomía actual que tiene con esas escaleras y con ese acceso. Y en función de la organización complementaria que se plantee, pues se tomará la decisión oportuna. De la misma manera te insto a que puedas tratarlo con el arquitecto municipal, pues para que también contrastes y puedas resolver también pues, tus dudas o puedas compartir tus preocupaciones. Azkenean horri nik uste dut hor paso handia dagoela eskolara juteko da gora da bera eta karritu ekaz eta azkenean buelta dozu emon behar badozu, berton zeo zer alakua jartzea nik uste dut interesgarri izango litzatekela. Hori izan bakarrik, eskerrik asko. Eso zer gehiago? Eskerrik asko, urgun arte, eskerrik asko torratxagatik.